Peña, gaur zarotxera etorri gara, zehazki izeta zagardotegira, izeta zigarrena hobeto zagutzen. Ea, harriren bat altzatzen duen eta zagardapur bat emuten duzkuen probetan. Zatoz goekin. Hazen. Bertatik eta bertarako. Bueno, Pandoni, eta bain hori eskertu elkarrizketa onartu izana, placer bat olako leku baten olako parajeekin eta olako toki bere ezi baten grabatzeko aukera eman izana, eta bueno. 2020 hogetan atipikoa izan bada ere, denboraldiko Euskal Pentlatoiko txapelduna, 2021 batean ere bakarkako pentatloian txapeldun. Zer da pentatloi, ez hemen gure saletu asko futbola bakite zer den, baina pentatloia agian ez dakite zer den. Pentatloia guantera urte asko sortu zen kirol bat izan zen, bat beti jotezian harri jautzaileak, aizkolaiak, gizon proba, eta sortu zuen Euskal Pentatloia bat, ez? Dana juntatu zituen, eta proba batzuk jarri zian. 25 aldiz jasotzea 100 kiloko bola, 200 kiloko harria 2 plaza iteia, 200 kiloko harria egin arrastaka, 3 kainardiko mosteia, 6 plaza iteia txingakin, eta gero 3 kiloko zetea gorera. 6 plaza ez dakite den zer da? 6 plaza bakoitzak egititu 22 metro, bai, luzeran, orduan iteia 6 aldiz juntetorri. Eta gero, 6 plazako aniluak 100 metro zeteitu, eta zetea 30 buelta. Hoi da Euskal Pentatoia. Eta nundi dator zure zaletasun hori? Egon zan urte pila bat, 19 urte okerrez bana, egon da desagertuta kirol hori, eta oain dela 4 urte berriro etorri izan, berriro ekarri zuen Euskal Herria proba hori sortu izuen. Eta hemen harriak internatzen eta harria ikusten hon da, inbiri emantzen. Eta bizitza guztien eukiten txien egin esan kirola, beti heldu izan dugu bola, osea, baina ez dut egin zaletasun hori ez. Eta hori ikusi hon da inbiri egin hon, nik urren urtean hori goiat. Oso fisiko, oso exigentia, nola planifikatzen dituzuzuk zure entrenamentua, zure errendimentua maximizatzeko plazetan? Handik hastian 6 entrenatzen dut hain, da denboraldi aurratorren bezala 8-9 entrenamentu itaiatzen naiz, hastian. Itet crossfitakin zaitzen, crossfitek indarra lantzen, aizkora itet, eta hastian behin pentatoia bat itet. Osea, ez euneko euna, igual 60 gazten naiz, hasta 80%, 90%, eta horra junte genen hastiak, ez? Indarra landu, aerobikoa, eta elikadura be, garantzia. Elikadura, azmeikoa, azkenina dana, ez? Analitikak, dana, nutrizionista badakat, meiko badakat, entrenatzaile badakat, aizkorako beste entrenatzaile badakat. Azken ekipo bat ezela da, futbolen daude ekipua, preparadoria, alimentazio, igual, ez? Ni dakat ekipoa, baina ni bakarrik ganez. Apostua herri kirolan parte izen die betidanik. Nola izaten da apostua gauzatzean prozesu hori? Nola kudeatzen duzue? Apostu izatea, normalian bi kirolari alkarren nibelekoako dianak, txapelketa bat eta gero sortzean gauz bada, ez? Ikerrak eta Urrezko Aizkoan Donostin kendu intzion Larrañagak, Bizentek Euskal Herriko txapelketa kendu zion, eta hortik sortu zen, ez? Nire saiatu dintzen lehen urtean Peñan kontra apustu egiten, ez ginen lortu, orduan, importantean izatea apustu agote zateren baian gainean joan, eta bakoitzak bere zea gotatzeu, ez? Bere aldea gotatzeu pixka, nire ditut egurra ondia, nire txikixouak, orduan, bien arteko adostasun bat lortzean nien, orduan sortzea apustu bat, ez? Nik uste Euskal Kirolian oso garrantzitsua den tema da, apustua den zea, leheno asko itezian, oin gero eta gutxo iteia, jendeak eta gutxo atrebitzea. Nik uste jendeak apustuak asko kentzeigula Euskaldunak oso zeak, ez? Danak irabazi nahi dugu beti, inorra ditza jo gantzia, gustatzen. Eta guain leheno baino gehiago ikustet hori. Kirolian nahi deu danak aurreko puntan ibili, eta apustu egiteko garaian nahi deu etxetik gain irabazita joan. Eta leheno etxekan hori eta guen behi. Eta, orduan zein da 2022 honetako zure plangintza o zeitzu dira zure helburuak? Lehen urtean 3 pentatlo egin zian, hemen, bat endaian nintzen Euskal Herriko eta binekakoa, eta 3 irabaztia lortu du. Aurten laugarren bat sartzekotan gaude, Gipuzkoako txapelketa bat, pentatoian aurrenengo aldiz, historian ez da behin, eta esperantzak egin joa 4 irabazteko.
handia da hori izatea, baina esperantzan ere aurtengo helburu nagusi, Laurak irabaztea jutia da. Binakakoa ustez behin ez da egin, da inorrek ez ditu 3 pareja ezberdinekin 3 pentatu irabazi, eta ilusio handia horrek iteit. Pareja ezberdinekin 3 txapel jaztia azkenean esan nahi du, joder, zuke lan ondo dituzula ez. Eta gero, importanten esango da Euskal Herriko txapela jaztia irailako 24. Area beira, ja. Irailako 24 beira, ja danak entranatzen. Ni gustat. Horrelako, argi izango dira gauza, bai, helburu batekin danan bila eta nire oso kaltzaile txarra naiz, oso txarra. Eta aurtengo helburu hori, igual bat ez da irabaziko, igual baten bat irabazikoet, ez da jakitik, baina irabaztea jugu nahiz danak hori argi. Apurte ikuste zare, edo? Nola ikuste zu? Bai, lehen urtean baino bete ikusi daiz fetxa hauetan, lehen urtean fetxa hauetan bastante baju neon, eta aurten ustez lana oso ondetik egela, lehen urteko hori basi hor dagat, eta asko behatu lehen urtetik gonea, eta fuerte ikusten ez, lehen urteko denborak aber jaiztitugun, hori izango beste helburu bat, eta zer lortzen. Crossfita aipatu duzu, tartekatzen duzula ariketa extra bezala. Crossfita ze garrantzia esango zeukela zure errendimentuan? Egia esan, 160 bat esango nuke baietz. Ni azkenean 5 urte joan, ni dela 5 urte nekan indarra, ez da 50 bola jasotzok esate bateko. Nei crossfitak dana eman dit, beti haitu izan ditu kritikak gaitxean, izertako juntea haiz eta horrek ez izertako balio eta dana beti hori haitu izan dut ez, porque behaien antzan errekirolak. Eta guain eman du pastela buelta eta guain behaien ikaslea izate joe crossfitak juteko, olako ariketak eta egiteko, asko gustatzen ditugu guain erosabak eta ez, asko niretzako oso garrantzitsu izan da. Guain gaur egun kirolari asko daudenak hemen, bai aizkoran, bai arrejantzen, crossfit mundura pixkat jundia, entrenatzen. Nik uste dut bi kirol, mutetak guzti desberdina dira, baina baten indako ariketa, bestera trasladatu bai, antzekotasun asko daka, eta nik niretzako mintzat, pentatloian lantzituten 5 kirolak, behian lantzia eskari niongo problemi gabe, beste material batekin, ariketa berdinak inez. Agian, asko pentatloiagatik eta zituzte ezagutuko, baina ziur gaude gazte asko konkisegatik. Bai, Zaituztela ez, eta hortik datorrela zure fama. Fama, bai ez, azkenean konkize bai Euskal Herrian asko ikustean saio bat, nik gehiena ikustean saio bat. Fama pixkat eman ziren horrek ez, egia esan Kastia munduan, da urte aurreneko 2 urtoietan, kale atea, ofez eta jun, argazkia, lasea, eta baina gaur egun fama horreko lagundu dit, kirol hontan bultzada deukitzia ez, bai babesliakin, eta nik uste asko lagundu ditela konkisek eta beti esaten da, konkiz, aurtengo edizioa, oraindik eta gogorrago, oraindik eta abentura zailagoa. Zuk nola bizi izan zenuen zure konkiza? Nik asko pasan oso, ez da, nik 16 kilo botan ditun, kriston gozia pasan eskian, gero probetan da ondo, baina gozia eta aspermena ez. Guk 32 egunetan grabatu genuen, Patagonian 50 gehiago pasatzen zituen, eta oain 22-25 egunetan grabatzeko konkiz. Eta nik uste presupuestua jetxin duen, ez ditu ematen lotzik kontentele izan izartia. Nik uste dinduela produzio bat asko zen mutxo egin, diri iguala generatzeko, baina konkiz lehenoko gogorra ez da. Nik uste urtetik urtea gogorra beren urtetik urtea erraixa dara konkizaren bai. Nik uste Patagonian da grabatzen zuenean 50 gehiago egunetan konkiz gogorra hua zela, ez 22 egunetan grabatzen programa. Ordu asko dira geldi zaudena kanpamentuan, porque igual ez da kasu ezerriteko o ez ez ezerrimen, porque energia ez da kasu ez tezune gastatu. Nik uste hori dela gehiena sufritzen dago gizien, aspermen hori. Hori kudeatzea, ez? Bai, eta nik uste duen asko kendu induela hori, porque egunero bat duten galea. Egunero bat etxea, eta orduan egunak, goizean asamblea, arratzaldean duelua, prueba. Ez da eskazu hain beste ordu geldikan. Hori ikustetik. Eta, Konkiz telebistako programa da, eta telebistan, beti dago antzeslana edo beti dago bat protagonista, bat hor... Bai! Konkizen antzeslan hori badago edo... Bai, batzuk noski baiet, batzuk jutea, papel bat ditea, batzuk jutea faman bila.
hori argi dago. Batzuk jutia jaman media, beste batzuk jutia iraztea, beste batzuk jutia esperientzian bila, Nikola pentsatzen. Igual oker nago, igual jendia jani goit, baina Nikola pentsatzen ez, jendia jutia telebistan bila, lortu jendia lortzea, gorren txupatzea, y que están allí, pues van a los debates, van pues a darte el bote, o bai beti daka ezer, baitez, jendia nik uste horren bila jutia da. Danak jungo baliake, ni ala junitzan bintzan, irabaztea eta beste zerta ez, konkisik elitzak existitugu. Ja galduta emozan. Nik uste hori bai behar dara ez, azkenian da programa bat, saltxara bea, audientzia emateo, dana jungo baliake preparatuta psikologiko, fizikoki hortako pun, elitzak ez saltxe gehiago. Orduan, pixkatak, Bueno, hain epatu dugu konkisa, pentatloia, baina zure urtatzu bai garo zauen automobilismoan munduan, rally txapelketan ibili zinen, nola goratzen dituzu urte horiek? Nik uste nire urterik gorenak izan dira, ez? Nire, hogeita bat urtazka eta hogeita bat urtetan bizituten lagurteik gorenak, jendeik gorena zagutu edena, eta gehienak bete egiten kirola ezaguet. Oain, pentatoia nago sartuta, ez dit talde bat elaga, nik uste bueltatuko naizela karrereta, saiatuko naiz bila konpaginatzen, denbora batian. Presupuestoak ez du daneago ematen, azkenean pentatoiak gastu asko daka, egurra, aizkorak, daneako ez du ematen. Baina bai, nire ikusten nire urteik goena pasen dituela eta berriro etorreko naizela kotxe ematen korrentzia, karrera ematen beste. Ondo. Oin aipatu duzu, presupuesto aldetik, ekonomiko aldetik, zaila dela pentatoia zelako kirolak horrela erutia, automobilismoan zerbait antzeako gertatzen da, kirol minoritarioa die, eta pandemiak azkenean haue agerian utzi dago, ez? Bai, medioetan egon da hori hartzuna, bai, esaterako futbola pandemia bukatu eta segidoen hasi izan, beste kirol batzuk ondik agizo kostau izan, nola ikustezu gai hau? Nik uste hor da hola, ez? Diruan asuntua dara, ez? Futbolak 9 milionez, eta gu gara deporte bat oso txikila, nun txapelketa bat organizatzeko guk eskola bezala, Zarauzko eskola bezala, Zarauzko bigarren txapelketa organizatze dugu, eta guk ez bali madakau entrada bat, al 30%, 40% guri ez dugu rentabilizatzen txapelketa goizatzea, porque azkau publizitate batzuk, baina kartelak inberdia, premioa jarri berdia, tozu bat patu berdia, dana pagatu berda, ez? Orduan, eskola bezala o klub bezala, holako gauzak itea zaila da, futbolian ez dena pagatzen. Eta kirolari bezala presupuestua, azkenean, harria igual ez da engarestia. Zuka harri bat egitezu eta hau beti dago da, ez da moskatzen. Txaleko egitezu eta txaleko asko aguantatzeu. Aizkoran dauna da, zuk urtean 2-3 kamionka egur mosteituzu, kamionka bakoitzak 2005 € balio ditu gutxu gora bera, eta aizkora puskatu iteia, pusketa botatzen zaie, berri erosi berdezu, horrei harria pasaratzen bandaka, gastu badaka ez, gero egurra da saldu itea, eta bueno, rekuperatezu, esibizi jokin rekuperatezu, baina da kirol bat, nun, ez da ordainduta futbola bezala, eta nik uste hortik lan datorrela dana. Berandu goaztia dana, kirol estia Euskadiko txapelketa jolastu adibidez, hori futbolian, Champions League jolaztia ez da pasako. Ez da pasako. Beste, Beste. inskripzioa... Eta karrera bat organizatzeetakan lan ere bai, herri batentzako. Herriak egatzen berdezu, permisuak erizia, gautana berdia, dana todo ez dinero. Guretzako ere bai, korritzen duen antzako ere bai, azkenean presupuesto bat da, porque segun pandemiatik jendeak batzuk lanik etxuera egingo, etxearen goziala, etxuera diru irabaziko, eta jende gutxo korrituko gola. Baina horre bai, nik uste urtetik urteak gazte gehiago dira animatzen. Jendeak gazteak dirua ateatzen. Korritzeko, nik hori ikusten da, urtetik urteak jende gehiago dira animatzen gaztea. Bai. Eta bueno, oker ez bagaude, azkenengo rally lasterketa Gernikan izan zen, ez? Bai. Zela gaitek izan zen, zelan... Ez bakite be... Bai, pasaren txar bat izan zen, nuen? Bai, oso gaizki... Nola goratzen duzu? Jode, ni joan txapelketan nire klasian aurrena, eta karrera bukatziekin irabazitan ekan, baina kopilotua izan nion, nekana sensazio bat, gaur korriko dugu. Atea ginean, loko, esango izan, pixkat eskontrolauta, aurrenengo kurbetatik da, uste gaiatu nintzela 5. kurba, que janun kurba, 2 bolbotak egin ditu, kotxea dana puzka honun,
Kopiloto gaizki hontzan, nire bai, koiarinak da egon ginen, da pixka sustu eraman genuen. Azkenean nire kopilotuare bai nire lehen guzinean mutila da, oso gertukua. Eta pixkat burua ikuenta batzuk eman da esan hona. Andoni, denbora batian gehatu, porque ez ja pixkan nik uste ja eginala aurren urtetan disfrutatate ginen, eta azkenengo urtetan ja kotxe pixka jarri genuen txukun, eta korrene genuen, eta ja, pues azkenean ez da berdina disfrutatea, o ja korreiteatea, o karrera batzure klase irabaztea, hor tatatzian nik uste ja asko aldatzea da ez. Eta esperientzi txarra bizi zenun, bai, egin izaten da. Baina, bueno, hola ikastea, eta ja berriro gogu hain da. Berriro garrik agotuko, karra bitea. Ja, elkarrizketa amaiera nuteko, gure hauke zure iritzi bat, holako moduko proiektu xume baten inguruan zer iritza jatzun? Bueno, nik uste, joder, izan zetela gazte batzuk aurrea proiektu bateatzeko, pues idea oso politeuki izuna, Euskal Herriko kirolaria, gu kirolari oso txikia geha, ez dakit zenekin futbolista batekin egingo zuen, ez dakit zenekin egingo zuen, baina bultzatzeko eta jendeak ikusteko, ze kirol da hori Euskal Herrian bai, atia zabalduko ditula, jende asko ez dakit Euskal Herrian, ez da ze kirolitean. Espainiatik, Espainia baina jendeak ez dakit kukarria jasotze daula. Igual, bateko beste gori ikusteko eta pixkanaka zabaltzeko bai Espainia munduan guretzako ere bai punto positiboa bada, porque bato beste igual deitzeko, exhibizio egiteko, Espainia, igual Burgosea, o igual deitzue, igual hortako ate batzuk irikitzeko aukera zabaltzeko, bai. Bale, eta ja eskenengo galdera, da proposamen bat moruen, urrengo bizitzako kurtze jatzun norbait nominatzia bere elkarrizketa itxeko, kirolariren bat euskalduna, izenen bat botatzeko alio betzun. Bueno, Paulo, esango nizuen. Paulo, entzun, Paulo Azpiazu, esango nizuen. Eta Mikel Urrare bai ikusiko nuke egin esan elkarrizketa bat egiten, porque peña ez du maten elkarrizketaik. Eta egin esan ikusiko nuke, a ber, ze esateun, bai, ze pensatzen, porque nik uste behar bakarri dakila ze pensatzen, beste nizuna bezala. Vale, bueno, eta gure biditzotan ohiko dan moduen, galdera laburren sekzio egingo gorain, vale? Emizu burure datortzun lehenengo abizie kontesteu, eta natural, zaren modukoa. Vale? Venga, botengo, ia. Crossfite edo rallisek? Ralliak. Vale? Ralliak, rally sprintak edo igorak? Ralliak. Auto ere guztokena edo ametsetako autoa? BMW. Bueno, M336. Vale. Lasterketa bat? Lehartu behi. Konkisa edo pentatloia? Konkisa. Definitu konkis hitz bategaz? Gozia. Konkiseko momenturik onena? Ikurren hartu nire momentua. Eta txarrena? Txarrena, illa kalea konetua momentua. Arraina edo aragia? Arrai egesti jaten. Vale. Gazta membrillagaz edo intxaurrak? Itxorrak. Vale. Zarautzeko toki guztokoena? Kampiña. Hobiren bat? Hobile. Asko zeskat. Vale. Eta kirolen bat olan ikusteko? Guztoko daikosuna? Motuak. Vale, MotoGP? Bai. Vale, perfecto. Ba hori zinda dana. Eskerrik asko.
elkarrizketa ondoren oin gaur para saiakera lehenengo 60koak egin du eta oin euko arrixa saiatuko gare eta beltz ikusten du, baina saiatuko gare aldan aitzen. Zozerta animiko gau ez? Bueno, goiez. Bueno, gaurko zau izan da dena, paraje zoragarri honekin agurtzen dugu bideoa. Mi esker Andoni Iruretagoienari bere etxeko ateak zabaltzearren eta bere harrera gatik. Emon like, konpartidu, arpietu gure YouTubeko kanalera eta garraitu Izarit Patxetan sare sozialetan, TikTok, Instagram eta Twitter. Eskerrik asko.